Kaixo guztioi, hemen gaituzue beste behin ere euskararen inguruko esperientziak zuekin elkarbanatzeko asmoz. Gaurkoan ere bi gonbidatu euskaldun izango ditugu gurean. Lehenik eta behin elkar aurkeztuko ditugu eta ondoren elkarrekin solasaldi bat izatera gonbidatuko ditugu. Honezkero zain egonen dira gure gaurko gonbidatuak, beraz goazen ezagutzera. Prest ditugu gure gaurko gonbidatuak, ze urduri, edo hasteko pronto? Pikinko bat igual, Pikin bat, ez da? Bueno, hasi artekoa izaten da. Baina, bueno. Bueno, lehenik eta baina aurkezpenekin hasiko gara, zurekin hasiko naiz, igual, bai zuek elkar ezagutzeko eta baita ere etxean ikusleek zuen berri izateko. Asangi. Kontatu iguzu, nondik zatoz, nortzara? Ba, ni sortzez Leitzarra naiz. Basarrien jaio nintzen, 54 urte baditut, eta institutorako etorri nintzen Iruñara, eta gero ikasketak eta euskaraz ikasteagatik Donostira, eta hola. Eta gero ja Batetik bestera ibilitzen orduan, ezta? Bai. Eta gero orain ja Iruñan izan duzu. Orain euskara teknikaria naiz, joan deneko 30 urte hauetan edo, euskara bidean egiten dut lan. Euskara bidean egiten duzu. Izan dugu hemen beste Leitzar bat euskara bidean egiten duena ere. Bai, ba gaude 5-6, Ara. Bai, Leitzarra esaten dute harria altxa eta eozin lekuten ateatzen dela. Horri buruz esan behar bizun baita, artista jende ere ugari ateratzen da Leitzati, zer gertatzen da? Gure goikia da arrandiosoak, arroputzak, eta izanen du zeo zer. Izango da, ez da, bai. Zentzu honean, baina bai. Egia da, herri txikia izateko 3.000ko bueltan ibiltzen da beti, baina agian son handiko jende atera da, ez? Kirolean, zakit euskeran, literaturan, politikan. Hori da, denetik arlo guztietan atera dira Leitzarrak. Irakaskuntzan esate baterako, jende mordoa dago, bai. Ospea. Osongi, eta gaurko zure solaskidea, nondik etorri zara? Orain bizi Aizuainen bizi naiz, baina bestela Iruñekoa naiz, Baldezarrekoa, beti horri bizi izan naiz. Eta euskaldun berri zaharra, berri zahar xamarra. Ez duzu falta motatzen Iruñeko Baldezarra? Ez, egia esan ez. Nahiago dut lasaitasun gehiago eta ez hain toki estua. Hori da, bere alde honak eta txarrak. Bai noski. Eta gero lanean ari naiz Eusko Kultur Fundazioan, fundaziotik ibada. Hemen Iruñan bertan duzu egoitza, ezta? Arrotxapean. Kulturgaiak dira gure langaiak eta batez ere memoriaren berreskurapenaren aldetik ari gara eta hor ahozko kultura deitzen dugunaren bilketan nagusiki. Eta gero baditugu historia ikastaroak eta gero antolatzen dugu mikroipuin lehiaketa eskoletako aurrentzat eta horrelakoa. Poduzu lana orduan, ez da? Bai, lana izugarria. Guzti horretaz eta baita ere zure euskararen inguruko hausnarketez eta gustu handi zentzungo dugu. Eta orain bakarrik utzeko zaituztet eta gero itzuliko naiz, ea nola zoazten, zer moduz moldatu zareten, ikustera. Bale? Osongi, prest orduan? Venga, gero arte. Peinarekin. Mikel. Bizi naizena, Aizuain. 56 urte. Bulegari esango nuke. Berri zaharra. Guztiekin, etxean denekin eta txakurakin ere, ez dugu txakurrik baina. Berdin esango nuke, ez dakipa, etorkinekin. Egin dezaket ika zerbait ere. Ez. Bakarra. Ez. Zemuz. Hementxe. Ezagutzen zaitut eta ez naiz oso ongi oroitzen? Bai, galdetutenean ez, baina nik egin dituen 17 urte liburu dendan. Salvador liburu dendan. Egia.
Hartatik, akaso. Jende asko ezagutu nuen hor, jende asko ezagutzen nau, askotan ez dakite nondik, baina ni bai. Bai. Eta dendatik ziurazki handik jende asko pasatzen baitzen, eta pasatzen baita. Eta antxe, aritu nintzen, eta, bueno, beti euskal kulturan sartu nahian, eta ezagutu eta ikasi, batez ere ikasi. Eta hura, toki hona zen, liburu artean, eta euskaldun jende asko pasatzen zen. Eta denbora asko da utzi zenuela? Oin 9 urte. 9 urte, ja. Eusko kulturara joan nintzen, hor eusko esaten dugu, pixka bat Euskal Herrian, Nafarroan bintzat, badelako kultur produkzio bat euskaraz ematen ez dena, baina nonbait, aintzat hartzekoa dena, ez? Eman dezagun. Hitza entzuna daukat, baina ez dakit ziur zer egiten duzuen, Ikastaroena, akaso ailegatuko zitzaiden nonbaitetik, baina... Egia esan, fundazioaren helburuak oso zabalak dira. Euskal kultura, zer ez da Euskal Herrian euskal kultura, ez? Baina bada ikasgune edo bat eta zera dena, bizka bat memoria egitea. Eta horren, ahozko kultura, gure zaharrek dakitena, bizi izan dutena, ez? Eta hori guztia, egun batetik bestera, bai, edo zein gai zera biltzen dugu. Filmatu egiten da, beraz, gero grabazioak egongo dira hor, betirako eta jendearen bizipenak eta hori guztia. Eta iruditzen zaigu oso importantea dela, behar bada ez momentu honetan jendea bizi da oraindik, eta baina elaster batzu desagertuko dira, ezta? Eta orduan, haiekin joango da, toponimiarekin esaterako gertatzen den bezala, oro har joan den mendeko bizipen asko eta asko, ez? Bizimoduarekin batera. Pasetzen ari baikara, eta gainazuk esan duzu, baserrian sortua zara, mundu analogiko hartatik, mundu digitalera, urbanora eta teknifikatura, ez? Eta bideo horretan, bakigu gauza asko galdu behar direla, baina zaharrek kontatzeko eta esateko dituztenak, eta askotan oso gauza xumeak dira, baina balio handikoak, lekukutasun oso zuzenak direlako. Baina hori esan duzula, pentsanik euskararekiko daukadan atxikimendua eta nire prozesuan baserria da abia puntua, eta azken finean baserrian bizi ginela han izandako sentipenak lotu nau gero militantzia batera eta bizimodu batera, ez? Eta azken finean, Guardia Zibilak ere badauka, Guardia Zibila ente bezala, batortzen zen igandetan paperak betetzera, eta gure amona behartzen zuten, gaztelaniaz, buenas dias, eta hola batzutan behartuta. Eta hori, 8 urteko buru txiki hartan, hiltzatuta edo gelditu zen, Orduan, oroitzapenak ez dira ez onak eta ez txarrak, baina du bere arrastoa gerora. Bai, euskalduna azkenen zenbat aldiz behartuta egon garen, ez? Beste hizkuntza batean aritzera eta... Bai, ni berriz beste bide batetik, nik uste euskaldun nintzen kasik heldutan, gaztean nintzela, baina heldutan, eta pixkat giroak bultzatuta. Baina zuk etxean jaso zenuen euskara, ez? Ez, gurasoek ez egiten ezer. Iruñekoa esan duzunean? Iruñekoa, baina aitameak ez egiten hitzik ere, hitz batzuk, hitz gutxi batzuk, adituak eta baina bestela, ez. Baina, nebarreben artean beti bihurtu ginen giroagatik abertzale bihurtu ginen eta ondoren hala beharrezko gauza zen euskara hizkuntza berreskuratzea eta bai. Gainera, garai hartan asko hitz egiten zen, asko orain baino gehiago eta logikoa da, euskara desagertzeko zorian ikusten genuen eta orduan salbatu behar zen eta pixkat gaur egun pixkat arraro edo tokizkanpo ematen du ez, horrela esatea, baina egia da orain dela ia 40 urte. Pinari gabe. Ima. Leitza Iruña. 54. Euskara teknikaria. Zaharra. Jende gehienarekin auzokideak izan ezik. Nire semearen lagunekin.
zukaz normalean. Ez, bakarra. Nire sorterrian, bai, bizi herrian ez. Bazu ikasten ari zinen garaian, hasiko nintzeni, hasita egongo zinen, ez dakit, baina ni irakasten, Donostira joan nintzen ikastera, magisteritza hemen euskaraz ez zegoelako, eta aekan eman nituen lehenengo urteak, 20 urtekin, ondela 34 urte. Eta ordun ere, azkeneko gau eskolak, eta militantzia hartan, ez? Gau eskolak ezagutu nituen hemen Iruñan, eta euskaltegiak, handiena zen Arturo Kampion, oraindik aekan zegoen, eta gero bazeuden eskoletan ere, orain eskola publikoak diren horietan, baziren euskaltegiak edo gau eskolak deitzen ziren, Joan Damendux, eta beste, eta toki askotan, bai. Hor ze aldea, Sare oso bat zegoen, eta bazegoen garai hartan beste bultzada bat, beste gogo bat, behar bada orain ez dagoena. Orain askoz gehiago sartuta gaude denok ez zentzu txarrean, baina bulegoetan sartuta nolabait, ez? Eta, bueno... Bai, kaleko giroare beste batzen, ez? Bai. Ikasteko modua edo motivazioa ere, niko gogoan daukate, jendeak ikasten zuen, Donostiko realitatea zen ere abia puntua, eta orduan gogo hutsez, etzen motivazio instrumentala lanerako edo tituloa eta inguru honetan ere, nik esango nuke gehiago zela giro politikoagatik. Giro politikoak eta bultzatuta baino nire kasuan behintzat, nire gogoratzen naiz, Iruñan euskararik etzen aditzen, kasik. Ni txikia nintzen, gaztea nintzenean, etzen aditzen. Halako batean aditu nuen, senarremazteak aditu nituen da euskaraz ere ziren. Orduan berala pentsatu nuen, nik hori kasi behar dut. Hemen ari gara euskalduna garela eta hori behar. Eta uste dut baina orduan ikasten hasi, handi gutxira, 8-9 urterekin, eta orain arte, esan dut, ikastea ere ez da sekulan bukatzen, ez? Fiske bat, ez euskalkiak, baina bai irakurri eta beti zerbait irakurtzen da, beti pizkate jasotzen da, beti jasotzen dugu zerbait, eta beti... Hori zegia den. Eta balio digu, pizka bat osatzeko, ez? Osatzeko, gero eta osoagoak izateko, ez? Ez da bakarrik euskara jakin, ez dakit neurri bateraino eta hortik aurrera, beste zerbait. Eta gero dator familia, eta familiarekin, etxekoekin euskaraz ari gara beti, ez dugu beste hizkuntzik etxean, eta beraz... Behitu guri ze gertatzen zaigun etxean. Ni horrekin hartu dute ama izan naizenetik, ingurua eta familia zabala eta denak euskaldunak gara, baina umea de ereduan hasiagatik, ja 8-10 urteko hortan, ja de ereduan hasi zen gaztelania ikasten, eta ekaina ailegatzen da beti eta bukatzen dugu. Ura gaztelaniaz eta ni euskeraz. Horrela aldatu da, eta hor hartu dut sekulako ustekabea. Ez nuen sekulan esanen, de ereduak zebera ele bakarra zen, euskeraz eskolarekin harremana egiten hasi zenean. Eta hor hartu dut egundoko ustekabea, bai? Eta ez dakit aldaketarik baden, eskola sistema dute asko ezagutzen. Ni baita esango nuke. Bueno, guri ere etxean gertatu zaigu, edo gertatzen zaigu ikusten ditugu seme-alabak lehengusuekin eta gaztelaniaz lasai asko eta adin kontu ere bada zirazki gero kontzientzia bat hartzen denean eta segun zer egiten den gure semea bersolaritzan hasi da eta hor ez du beste erremediorik eta gainera gustukoa du eta pentsatzen dut hori ere badela, ez? Eta gero dago, egia da, dagoen presio propagandista, esan nahi dut, agertzen diren tramankulo guztiak eta dena da erdal mundutik datorrena. Ez, erdal mundutik datorrena, eta naiz eta guk ekarri eta gauza asko euskarara pasa eta gero alden neurrian sortu euskaraz, dudarik gabe gaur bizi gara propagandaren munduan eta horri ezin izkin egin, ez? Ni batzutan pazientzia galtzen dute kontu horrekin,
Bai. Gertatzea, penagarria behar bada da, zure kasuan esaterako duzu hizkuntzan erraztasun guztia edo ezagutu dituzu, nik ezagutu ez ditudan, nik poliki ikasten, urratsez urrats ikasten ditudanak edo eta irakurriz eta bar, baina zuk etxetik jasoak askoz ere mamituagoak edo osoagoak edo ez? Identidadea eman diren hizkuntza delako, seguraski hori izanen da, nik erraixago mugitzen ez euskeraz. Mendia. Klasikoa, heavya, herrietako musika. Ez. Bai. Irakurtzen ari naizena, gaztelaniaz da, la analogia. Azken filma ia ez dut gogoratzen. Bai. Ez asko. Azken bidaia oporretan familiarekin Gironan. Naiz eta erdal giroan asko murgilduta egon, oratoria eta ikasi ditut erdera praktikatzeko. Tokatzen zitzaiden jende horren hitz egitea, gaztelania zeo zer, Euskaldun berriak euskeraz pasatzen dituenak nik ez dakit, konplexu bat ere bada ez, eta maiz entzun duelako, con ese acento, zu seguro el norte ez dakit zer da, betiko hori oso barneratu eta baina azken finean, identitatea ematen dizun hori niri kasuan behintzat oso erabaki horra izan da. Eta gero jo... Etxetik dakarzu hori. Eta orduan, pena esan nahi dute, pena ematea ulergarriago da, pixka semea dabak orain ez egotea hor, ez? Baina hori ikusten da, eskoletan, ikastoletan zein zaila den ingurunea ez bada etxeak egiten du indarra, ez? Baina gero badago inguruko auzokideak edo kirol taldea edo... Ez dago alderik eta ni bain konturatzen naiz Leitzan jaio eta Leitzan bizi, eta han ez da kuestionatzen ez. Eta kaleko harremana, adina gora bera, euskeraz da. Baina ni oain konturatzen naiz hemen nagoala eta umea hemen ari dela ikasten eta ez, hizkuntzak gestionatzen ditu bere modura. Baina oain sentitzen dudana da ze privilegioa den neurri batean inguru euskaldun baten bizitzea. Iruditzen zait, batez ere ikusten dudalako euskaldun berriek eta gure ikasleek egiten duten eginala, baina eskolan gaztelania ingurua mundua izan eta dena euskeraz ikasi beharra hori ere ohartzen naiz. Gero gure etxeko miseriek beste gauza bada, baina hor bai, rekonozimentua niretzat da oso importantea. Eta gure langileak ere, gure administrazioko langileak, gure laneko kontuetan, zorionez, hemen derrigorrezkotasunak ez du erabakitzen, ez, ikasketa, neurri batean badoa, ez, baita ere. Baina ikasten duen langileak borondatez eta nahi duelako, ehundoko eginalak egiten ditu, Begira, nik hori faltan sumatzen dut batzutan, uste dut, nik behar bada egin dudalako, baina beste euskaldun berri askok sekulako alegin egin dutelako, asko. Niri etzait egia zen garai hartan, behar bada lanik egin nuen bitartean eta erraz egin nuen, esan nahi duten nuen alegin berezi bat egin behar, baina badakit askoren berri nola lan eginta gero eta familia etxean utzita eta seme-alaba tikiak, baina euskaltegira joan astean bitan edo irutan eta hor gaueko 10 arte eta biharamonean berri lanera alegin eta esfortzu benetan handia egin izan da. Eta nik uste aitorpen bat ere merezi duela jende horrek. Naiz eta behar bada ez duten zera erdietxi oso maila altua behar bada, ez? Ez dute, gero kontrakoa ez dute batzutan esan egiten da, euskaldun zaharrek ez dute meritua, esan nahi dut, hor dago hizkuntz gaitasuna zure kasuan zu iritsi zera orain zera euskara bidean lan egitera eta euskaraz zera egiteko maila edo erregistro horietan, ez? Esan nahi dut, euskaldun zahar uste horiek ere
urratsak eman dituzte eta eskolatu dira asko eta asko, eta ikasi dituzte guk barreiatu ditugun gauza honak eta txarrak ere bai. Kontu honak eta txarrak, ez, denak. Ez, hizkuntzari begira ere, behar badago galera bat. Adierazkortasunean eta gauzak esateko hamaika molde behar bada bidean geratu dira, edo baina prezio hori ere behar bada ordaindu beharko dugu, nahi badugu, ez, jarraitu komunitate, ez, euskal komunitatea gisa. Prezio bat da, alik eta txikiena izan da nahi nuke, baina nikola ikusten dut. Ez dakit hor, zuek lehitzan, gune oso euskal kulturan oroar, nahiko gune garrantzitsua da, erreferente bat da. Eta behar bada Euskal Herrien artean gehien aipatzen dena, hemen Nafarroan behintzat leitza da. Erreferente. Hondartza. Bolada honetan, rapa, zeo zer txirula eta gitarra. Bai? Arantxa Urreta Bizkaiaren bidean ikasiak. Ez dut gogoratuko, baina umeena, seguru. Imposibles o invencibles oiteko bat, umen pelikula bat. Txirrindula zibiltzen naiz, igeriketara joaten naiz. Kirol baino gehiago, ez daik gabe. Bai? Katalunia. Gauza askotan izan garela uste dutez. Gero gabe noski, beste saka edo bera esan berri handizkoak eta... Baina gero, akaso kanporatera behar da, ez dakit, behar duen daukan balio hori sentitzeko ere, Nik ez dakit esaten handik atera gabe bizi izan banitz, konturatuko nintzen edo ez. Baina kanpoan nagoela eta beste lanbide batean baneo, ez dakit konturatuko nintzen, baina nagoan honetan, obar. Bai, jabetzen naiz oso argi gainera, ez dakit nola esan. Bera, oso aukera ederra da, ez, Jaiozaren lekuan, Jaiozaren lekuko kultura, ez, hartu eta hazi, beste lanik gabe. Bai, horretara iritsi behar genuke pizka bat, modu transmisio hori, modu natural batean, eta inolako, eta alagin berezirik egin berezen gabe, ez. Modu natural batean, eta horrela. Gozatuz. Hortxe hor gaude, baditugu gure hankasartzea, baditugu gure asmatzen ditugunak ere bai, eta ongi eta gaizki gineak. Neri ondoko poza ematen dit, lehen esan duzula, semea hasi dela bertsolaritzan. Bertsolaritzan izan duen bilakaera. Eta horrek eman dit, poza ondia, beti. Bai, nik nire irudipenean behintzat euskal kultura, euskaldunak, baina euskaldunak ez gara euskal kultura ez gara ezer. Ez esan nahi dut hizkuntza eta kultura bat doa dena pakete berean, nolabait, ez? Lortu dugu aspektu edo atal edo alor batzutan lortu dugu aurrerapen handia, ez? Baina behar bada beste aspektu batzutan ez dugu, oraindik ez dugu behar bada asmatu, esaterako orain esaten ere zinen seme alabak eta pixka bat hor hizkuntzak zer esan nahi duen haientzat hizkuntza honek. Zertarako balio dien ez badira behintzat esartzen kasu gure kasuan bezala bertsolaritzan edo beste atale batean, ez? Pixka bat hor dago halako desoreka bat, ez? Irabazi dugu komunikabideak baditugu batzuk, garen tamainarako ez dira aski, baina bueno, bada zerbait, ez? Bada zerbait, badugu alor guztietan badugu jendea. Ez bakarrik kultur hola, ez zentzu ertxian baizik eta beste teknika eta beste lanbide. Baina, gero, eskoletatik esaterako ateratzen diren euskaldunak, ez dakit noraino diren euskaldun, noraino duten euskal kultura beren baitan, ez? Hori arazoa behar bada, ez dakit nola ikusten duzun. Akaso eskolaren funtzioa ez dakit, leku batean izanen da ezagutza edo eredu batena, ukipen bat izatea eta beste batean izanen da identitatea eta gero ja aurrera bidea izateko modu bat, ez? Nik
uste dut ikasi dudala erlatibizatzen. Ze ni nire garai beroenetan eta militantzia politikoan eta bilen izenetan Euskal Herria euskalduna zen eta gure maxima guztiak hor zeuden denetan, arlo guztietan. Eta gero ja eskarmentuak erakusten dizun horrekin, ez ekipa nola esan, bianan egiten baldin bada zeo zer euskara zonifikazioa eta kontu guztiak gaindituta, ukipena izatea beste hizkuntza batekin, badaz hazi bat ere itea. Eta gero ereduak eta sortzen duen, eta azken finean futurismo kontu bat bezala ikusten dut orain. Horrekin ikasi duela erlatibizatzen, neonek ere. Eta, umeak erdaraz hitz eginen du, ez dakit noiz arte, eta nire euskeraz, nahasiko ditugu denak, baina nire ekarpena familia guneak ematen dio, ardun. Tolerantzia puntu hortan. Hor, behar bada, garrantzia handikoa da, bat noski hizkuntza ezagutzea, baina gerora begira transmititzeko gogoa izatea. Nik uste hori dela. Bada jende asko ikastolatik pasa dena eta gero erabili ez duelako edo gurasoekin, edo lanbide izan duen lanagatik, edo bizi izan den tokiagatik ez du euskaraz egin gehiago eta ia galdu egin du. Baina gero seme-alabak dituenean eta eredura eraman eta orduan ikusten du bere burua berrikasi beharrean, eta berriro euskaltegira jo, edo pixka bat ahaztutako ura, zeren argi dago nik sortea izan dut, lan egin dudan tokietan euskaraz aritu nahiz. Beti eta hori sorte handia izan da. Nire ikasa gero ikasiz, gehiago, euskalkia direla, pastorala direla, beste berso zaharrak direla, kantak ere bai, eta bat. Baina gero, egia da, egunero euskara erabili izan dudala. Eta hori sorte handia da. Gaur egun. Ezin ezak esan. Ez dut gogoan. Nire herriari. Ez dakit. Nire herrian, behar bada bazter, esaten dut bazter, baina hurbilenak, askotan ez ditugu ikusten. Europako iparraldeko bat. Gauzaren bat bada liburuak. Ez. Asko behar bada, eta hil direnak ere bai. Nik batzutan lehen galdetu digu pekaturen bat badaukagun eta tartean, elkarrizketan oroitzu naiz, nik pasatu dela bolada bat, nahi nuena lanbidea euskararekin zerikusirik ez zeukana. Desiatu izan dute urte gaizto batean, gauza asko lanean eta euskal giroan gura eta bestea, eta zarratik ezoten izari txorizoak enpaketatzeko zea baten, ez? Bolada hori pasa izan dute, eta tarteka galdetu izan dut nire inguruan, azken finean euskaraz bizi garen, euskaraz lan egiten dugunok asko elkarra ezagutzen dugu, eta tarteka pasatu izan zaio batei baino gehi hori, eta behar bada, ez enuke, baina egia esan nik euskal guneetan lan egin izan dut, baina ez euskararen inguruan. Esan edo nik liburu saltzen aritu naiz eta berdin saltzen dituen bestelako ergaliburuak eta egia da, liburuak ere hizkuntza batean daude eta badu zer ikusia hizkuntzarekin, baina ez hain espreski hori da. Eta orain ere, gure fundazioa ez da hizkuntzari lotua, baina lankideak bai, denak euskaldunak dira, eta patronatuko jendea ere bai, eta beraz, gure jardura beti euskaraz. Naiz eta gero ikastaroa antolatzen dugun gaztelaniaz ere, baina gure jarduera bai, eta lehen ere, orduan hori sorte handia izan dut hortan. Eta beraz,
euskaraz nahiko ongi moldatzen naiz, baina praktika ere handia egin dalako. Eta hori, esaten duzun hori behar bada kezka ere euskaldunok, nola esaten den baita ere esaten da, filologo izu asko, euskaldun bat, filologo bat, ez? Kezka hori ere badugu, eta hori alde ona da, ez? Ona da. Eta behar bada euskaldun hitza ere etzait gustatzen, baina zaharretan, transmisio etxean jaso duzuenok, behar bada, hor ez dago hainbeste, ez dakit egon den hainbeste kezka, ez? Hizkuntza esan nahi dut filologia aldetik eta... Bai, ez dakit. Akaso naturala ere bada, ez? Eta gero daukagu, zuek behar bada, batua dela eta balizko edo, esan ikuste, baina, zera, edo euskara landua edo eskolakoa eta zuek alde batetik eta gu behar bada bestetik. Gu nahi genuke euskara molde jator bat eta berri ez, nabaitzen ez den bat, ez? Eta zuek berriz, behar bada eskolatu hon euskara, eta hor dago pixka bat, ez, halako kontraste bat edo gutxinez kontrastea, ez? Gero nik uste denborarekin ere hori desegin edo difuminatu egiten da, ez behar bada. Bi bidetatik, ez, norberak egiten duen ibilbidea hori eta kontua, ez? Eta azkenean... Nek ez ikasi dut beste euskalki bat, bizioa naiz iparraldean bizpahiru urte, itxetxiko da zeo zer, ez? Baina nik euskalkia izan dut eta gero ikasi nuen gauzik onena izan da C2 tituloa o maila o dena delako hori ikastea. Ze magisteritza eta pedagogia eta gainerako guztiak ikasi eta euskeraz, baina etzen izan euskera bera horren beste lantzeko orduan, nire adinean, euskarari buruzko ezagutza oso hankamotz gelditu izan zaiz beti. Eta gero berriz, euskararen tripetan sartu eta hor zebi hortan hor gozatu nuen ikaragarri. Eta horrek ematen dizu aukera, erregistro ugaritan mugitzeko, bai formalean, bai euskalkian aldatzeko eta agian bi hiztun egin dezakegu, bi hiztun mota egin dezakegu ibilbide hori, ez? Baina euskalkira jatzea hor... Esaldia. Hitz eiozu zure buruari, maite duzun pertsonari hitz egiten diozun bezalaxe. Bai, klasea ematen ari nintzela, hanka sartu nuenean betean. Kolore pixkat. Kolorea kalean. Egingo nuke kultura dagoen lekuetan ibilaldia. Antzerkiak, zineak, denbora librea, hor, ibilbidea. Menorkako edozein. Nire herritik, ogia egiteko labe bat. Txokolatea jatea. Txilardegi izena. Neurri batean behar bada euskalkiak ere ez dira garai bateko hartzainek eta hori aldatu zuen da behar bada. Ez gaur egun euskalkiak aipatzen direnean ere ziur nago ni ez lehitzen eta ez beste inon gaur egun egiten den euskara ez da, oain dela 40 urtekoa. Eta besteik ez bada, bizimoduak ere aldatuz joan direlako, eta orain Euskal Herri barruan ere gure arteko harremanak asko zerrazagoak dira, baino ez da. Oain zuberotar bat etor daiteke Iruñera bizitzera lan egitera eta bide nabarre ezagutzera, edo ikasleak Bilbon ditugu eta hangoak hemen, eta beraz harremanak orain mugikortasun asko zandagoa dago. Gure hiloa orain Donostian ari da ikasten eta hartu dute bizimodua pixuan, ez? Orduan euskaldunak elkartu dira eta bat oinatikoa, bestea Bizkaiko Mizorritzen herritakoa eta bi napar. Bat sakanakoa eta gurea. Eta orduan elkarrizketan, etxeko tordutan, gai hau ateratzen da. Halakoak esaten du, X, ez? Dena delakoa.
Orduan, pozgarria da, ze haien artean ez, pixkate kezka hori edo ardura edo hartzen dute ez. Aberasteko. Antzeko egoerak eman dira baita ere diasporan esaterako, Ameriketan elkartzen baitziren bizkaitarrak eta naparrak eta beste eta gero haien seme alabek adituak zituzten toki bateko eta besteko eta gero alako nahas-mahas bat, baina azken batean euskara da eta diotenez euskalikiak ere ez dira hain zaharrak, ez da. Eta horren puruak ere ja ez dira izan, ez? Ala beharrez. Aldaketak eta nahasketak. Bai. Horitzen naiz bazen linguista hil zena Trask, horrek egin zuen euskararen gramatika eta deitzen zituen euskalki batzuk kontserbatib edo gordetzen zituztenak forma zaharrak. Ez denak, baina bai atal aditzaren atal batzuk edo eta horiek ziren noski periferiakoak, Zuberera, Bizkaiera. Eta hor, aztarna zaharrak eta han ikusten ziren da erdikoetan berriz, zirazkira bilera askoz ugariagoa izan delako, evoluzioak eta gertatu izan dira. Osarri erabili izan delako, edo baina dela, ez? Bikote, ze ongi moldatu zarete, nolako maila erakutsi duzuen, Maila ez gustora, hemen izketan. Aditu batzuk egin da zarete, gainera, ze hausnarketa interesgarriak euskararen inguruan, eta... Ni oso gustora haitu naiz. Adinatik badu gauza asko, hori da. Adina eta garaia eta asko markatzen du, ez da? Gustora egon zarete zuek? Oso gustora. Ongi ikusi duzue zuen burua. Berehala pasatzeko, berehala. Bueno, pozten naiz. Nik ikasi ditut gauzak. Ze izango litzateke horrela aipagarriena edo geratu zaizuena bakoitzak besteak esan duenetik, buruan geratu zaizuena edo nabarmentzeko zerbait? Ideia bat behar bada bestela ere ezagutzen duguna, baina pixka bat nork bere bidea egiten duela, ez? Hizkuntzaren inguru beste gauzetan ere bai, baina nork bere bidea du. Bakoitzarena berea propioa dela, ez da? Bai, pixka bat, eta igual denak desberdinak dira, baina, bideak dira, bideak, ez? Nik Mikelengandik jaso dudan ideia bat guraso zaren ikuspuntutik, nolako ekarpena egin duzun zuk hurrengo belaunaldian. Eta ikuspegi oso politia iruditu zait. Zuk 20 urtekin ikasi zenuen, orain aita zara eta zure umea bertsolaritza ikasten ari da. Iruñan jaiota, behon daizuela. Egia da. Nik hoxe, ez ditut asko ezagutzen. Eta ja zure semea da Euskaldun zaharra. Hori da. Koska hori. Hori da. Neurri batean behintzat, guk ahal izan dugun neurria. Bai, zure esku dagoen neurri hortan. Zeinen ongi bikote benetan, mila esker hemen izateagatik, tarte bat agartzeagatik hemen Euskal Zitin egoteko, eta horrela jarraitu lanean, eta beste bat arte. Nahi duzuen arte. Mikel eta Inma ezin hobeto moldatu dira eta zein baino zeinek hausnarketa interesgarriagoak egin dizkigu euskararen inguruan. Hurrengo saioan beste 2 gonbidatu izango ditugu gurean, beraz ez ezazue galdu. Bitartean, ongi izan! Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.